Bat barik ez dauz bi. Hori dio behintzat, Tok taldearen disko berrianak. Tok taldeak disko berriak kaleratu du. 4 kantuz osaturiko disko txikia da. Eta diskoaren inguruan gehiago jakiteko, taldearen entsegu lokalean egin dugu hitzordua. Gaur gurean, Tok taldea. Tok taldeak 3 disko kaleratu ditu musikabidean. Disko bakoitza erronka bat izan da. Azkanean zuk egiten dozunean diska bat edo abestiren bat edo behintzat gu normalean saiatzen gara beste reto bat ipintea. Eta kasu honetan gehien bat izan da gu geuk grabatzea diska, gu geuk grabatuta nahastu dugu eta horregaitik eurak esan daben moduan bestiak oso zainduta daude. Gehien desberdintzen dana zidasunetik nik uste dut hori dela, gu geuk grabatzeko konposatuta daudela ere bai. Azkenan beti holgatzen dugu gauza horrekaz, aurrera egiteko atzera ditu behar da, eta azkenan horrela egin duten gara ekilibrio puntu hori topaten. Nik uste dut lan hau ere horregaitik da lapur bat berezia, dekolako lotura asko ingendu zen lehenengo gauzakaz, eta bere bai ja bigarren lanagaz, lan luzeagoagaz. Bai, pentsatu dugu gendun LP-a egin ostean zer gure gendun egin, eta hortik igual urten da, lau abestiko EP bat, igual asko zaindu dugu abesti danak, nahiko naturala izan da prozesue, eta bai, aurreko LP-a grabatu izanak, bai sortu zozkun hori apurbet, igual gogorra bai zen zan, bai, grabatea, konposaketa luzeagoa bai. Covida bai. Orduen, apurbet zaintzeko bere abestik asko, eta hori zen zan apurbet. Hori, Anderek esan duen moduen zidazun egin da ostean okin gendun gogoa beste modu batera zaintzeko taldearen etorkizune edo, lasai hau egoteko, abesti berri sortuteko, eta orduan egin ziren, abesti berri sortuteko asmoagaz, bakotxa ganera bere bidetik, abesti bakotxa bere bidetik, eta azkenean emaitza hori zen da, eta labur hau. Talde bizia da Tok. Sorkuntzari eta zuzenean aritzeari garrantzi bera ematen diote. Jotea, jentearen aurrean jotea, kontzertuak emotea asko gustatzen da asko, baina nik personalki bere bai asko disfrutatzen dute abestiak egiten. Sorkuntza prozesu horretan bere bai asko disfrutatzen dugu, eta horregaitik bere bai gure produkzio kantitatea dana da. Asko disfrutatzen dugulako gu batu, gure artean gauzak proba, ideak ekarri, ideak deskarta, prozesu hori bere bai oso aberasgarria da guretzat, eta asko disfrutatzen dugu bideo horretan. Jarrera horrek bere laguntzen dozku, gaur egun, kasi egunero urtetan dira bestiek, gauden la peña también se olvida, que rápido, orduan. El helburu ez da, que la gente se olvide de ti, gu gure ritmoa daramagu, eta bai dekogu presin hori, eta estena baten gauz, eta estena horrek, igual, eskatzen dutzu zen geuzek, emon behar dutxezuz, edo zure onerako, Baina nahiko naturalki egiten dugu gauza bat da, ez da... Bai, nik hori, azikeratik batu ginenean talde modura, azikeratik hasi ginen gure abesti propiak sortzen, oso Token identidadea den zer da, konposatzea eta sortzea, nik uste dut hasieratik.
Dagoeneko hitz egin dezakegu tok nortasunaz. Hala ere, taldea etengabeko garapenean dago. Azkenean inertziak ero baten dutzu zuk dinozun identidade hori sortzera eta derrepente nahi gabe oso interesanta da, derrepente sortzen dozula hori zure apur bat zure soinua izango zana. Eta nitzako hori oso ondo dau, baina hori eukita hortik evoluziona aldozulako. Osea, zikera baten oso ondo da, ez eukita inolako mugarik, zer konkreturik edo zentrurik ez eukita, baina bere bai oso interesgarria da behin hori dekozula hortik zabaldu alizatea. Eta hori apurtu alizateak bere bai, kriston aukerak ematen dautuz. Eta horregatik da bai lan interesgarri hau bat barik ez dauz bi. Ze azkenean hori deko badauk eukizeuen freskotasun hori eta zidasunetik dakargun identitate hori eta nasketa horrek ekarri dauen emaitza horregatik gauza inpozik eta horregatik da interesgarria nik uste dut. Azikeratik oso argi euki gendu nik uste dut. Gure kontura gure gendu nien, presiño barik, guk graba, azikera baten ideia zen fizikoan atara estea, osea, youtubera iotea eta listo, baina bueno, gero emaitzagaz bere oso pozik lotu ginen, eta bueno, fizikoan ataratea bere erabaki gendun. Baina hori oso argi euki gendun lan labur bat, lau abesti, sin descartes. Honek dira abestiak, pozik gauz honekaz, aurrera. Tok taldea rock banda bat dela ezbairik gabe esan daiteke. Haratago doala ere gauza argia da. Taldeak ordea nahiago du inongo etiketan ez kokatzea. Eskapa egiten dugu. Eskapa egiten dugu, galdera horretatik. Nik uste dut gaur egun gero eta zailagoa dela, ze azkenean hain disponible dago hainbeste motatako musika kriston hori influentzia dituzula. Orduan, nik uste dut definitzen gaituena orain arte behintzat da taldearen konposaketa, banda bat garela, eta gitarra eta bateria eta bajo egitura horretan sortzen ditugula kantak. Gero ja estilo askoretatik edaten dugu eta ez dakit. Lanan eta taldean evoluzioagaz batera nik uste dut ikasketa bat egon dela gure artean eta musika ulertzeko eran bere bai apur bat. Nik uste dut oin zentratu garela lan honetan batez bere, saia musika erapur bat bisual batean ikusten, non dauzen zuloak, zulo horrek segaz bete, igual leku batzutan hainbeste ez danean behar guzti hori kentzen eta beste zulo batzuk tapaten, osea, puzzle baten modukoak, osea, burbetara joan den gauza bat da, puzzleak eta piezak kolokateagaz jolastu dugu apur bat nik uste dut. Berez, pela aurrean, azken diskoan bai, estilo askoren influentzia nabaritzen da. Eta hori, Aitorrak esan dauenetik azten gara, eta gero hortik nora goazen edo deskribapen horretan norantxa goazen edo nora goazen, zaila igual esatea. Ez dugu inoz plantea, ez que sin más. Osa, ez dutxegu inoz horreri bueltarik emon, horregaitik galdetzen duzguenean, inoz ez dakigu zer erantzun. Gitarra, bateria eta baxua, eta horiekin batera ahotsa. Beti ere, beste musika tresna bat balitz bezala erabilita. Egia da, prozesuan bada sartzen dugun, azken gauza bai alegintzen gara beti, hori, lehen esan dozun token ikutu hori emoten, eta ikutu horrek abotzean bere badeko zainbat egitura edo hainbat molde azkenean. Ez dakit, niri eran nahiko naturalan ustetan. Baina egidak kasureko abesti askotan edo melodiak bat egiten duela gitarrak egiten duenagaz edo bajok egiten duenagaz eta gure kasuan gutxienez askotan ez dela hori gertatzen, ez? Eta zentzurretan bai egiten dugu ez dakit beste instrumentua bezala. Nik uste bai, beste instrumentu bat da. Beti da gauza interesantea agotza beste instrumentu bat moduan ulertuta eta agotzak emoten dutxun joko horretan sartutea eta hori aprobetxatea alik eta gehien. Niri asko gustatzen ez den gauza bat da. Bat barik ez dauz bilana, taldearen entsegu lokalean grabatua izan da.
eta taldekideak izan dira diskoa grabatzeko ardura hartu dutenak. Bide berrietan murgiltzeko beste saiakera bat izan da. Izan zen bai, nahi genurako guk gure kabuz egin prozesu hau eta horregatik izan zen, eta gero lekua, hori bat datorren txaiatzen dugun lekuagaz, bertan dagoen soinua eta akustika gustatzen jaskun eta azkenan hau eukinda erraza izan zen aukeraketa. Nik uste bai nahi genuela apurtxu bat, apurtu normalean eta lehen aipatu dugu rock taldeetan, nik uste dut apurtxu daia sarkituta dagoen logika bat jarraitzen da, komposatzen duzu, zoaz estudio batera, ordaintzen duzu ez dakizen bat diru, grabatzen duzu estudioan, gero egiten, orduan, nik uste dut gaur egun grabatzeko teknologia oso eskura dagoela, orduan, zentzu horretan bai nahi genuen apurtxo bat, naturaltasunez jarraitu gaur egungo musika egiteko eta grabatzeko erak. Beti alegin duten zara zure soinua azkenan aurkezten benetan ensaio baten dekon soinuagaz, urtzin estudiotik gatoz oso poziklotu ginenan, baina putxu bet erronka moduan bere bai hortik eskapa gure gendun, Aitorrek dinona ikusten hasi ginen gaur egungo mugimenduak zelakoak diren eta hori bere proba gure gendun. Era natural baten hainbat gauza sartu dire gure buruan honetara eroan dozkuenak. Igual de repente gure urrengo pasoa da estudio baten sartut, kriston estudio baten sartutea y echarnos a la piscina. Gauza batek ez dugu besteak endute, baina bai beste aukera bat izan. Faktore diferenteak egon gara probaten eta oingoan hau izen da eta zer barria bat dator, ikusiko dugu hosti zengo da. Ensaio error izen da, purbet, hasik era experimentación. Bildurrek euki gendu zen be bai, Aitor izen zan batez beha horre buruz informazana eta purbet berak eraman deuz bere un poco los mandos, baina hori, ordu asko sartu dire, baina gustura indogu eta ondo urten da, gero, superposiko zemantzen. Diskoa osatzen duten 4 kantuak sesio ezberdinetan grabatuak izan dira. Taldekide guztiak batera aritu dira jotzen, eta gustoko izan duten emaitza sartu dute diskoan. Bai, hori da. Denak batera jotzen, eta hori asko zaintzen konposaketa, jotzeko erabiltzen duzun amplia, bateriaren afinazioa, bateria baselan kolpeak, ondo emanda, konposaketa eta jotzeko momentua grabazioaren prozesu bezala ulertu ez. Lehengo jotzen dugu eta gero ya le metere un efecto para aquí. Eta ez instrumentu bakoitzaren soinua bakarrik, besti bakoitzean zeuden utxuneak ebana dakoa bere guztia utxunera nahi bagenun nahita izatea eta nahi ez genuen utxune bat zegoen hori betetzea eta guztia. Bai, haranda benik olako zeuzer token adibidez ikusten dut Diablea oin egin dugunean, ez ondala 4 urte edo 5 urte, igual ez da momentu egiteko, ez alkibeste egiteko, ez teko zu segurtasun horik, igual joek ez etxarse la piztine, eta igual urtetan datzu superondo, baina bai ikusi genuen nahiko natural eta argi, nahiz eta erronkak egon ziren aurretik, baina hau zala momentu alako zeus egiteko. Sabininonak, igual urrengoan, ingo dugu zeuzer guztiz desberdina. Bai, grabatzerakoan bai egia dela, hasikerako tometan ez bada urteten gero forzoso, hobeto da iztea eta igual urrengo egunan, ez? Probatea. Bai. Oso gauza psikologikoa da gainera grabatzen zauzenean kriston presiñoa emiten dutzezu zure buruari eta oso ambiente tensoa da. Beti alegin duten zara alik eta naturalen iten emaitza bere naturala izeteko eta azkenean naturaltasuna da gustaten dazkuna dan hori. Baina, paratea zu
kasko batzukaz zukiten dozuna entzuten, jakinda 3 minutu tardi direla, que vas en el minuto 2, hostia, que está saliendo bien y se te está yendo la olla, ya erratu alzarela, tal, pum, pum, oso gauza psikologikoa da. Horretan lagundu dozku hemen egiteak eta egin dugun moduan egiteak. Bai, adibidez presioak kendu dozku, eta igual azken emaitzan bere hori ustot igerri dala, eta bueno, bai jendeak esan dozkula igertzen dala zelan dauen eginda dana, eta... Utsa bezain hotza bestian, lankidetzak izan dituzte. Chill Mafiako Kiliki eta Espalak taldeko Juanjo ahotsetan, eta Belako taldeko Josu Simon pianoan. Diskoko kanturik ezberdinena da, eta era berean oso tok. Tengo ganas de que chillen, pero no puedo más. Hay en Balang, La Habana, Cire, en el Perea, La Mortadela. Sigo parecido, más famoso, igual de pobre. Vendí mi pena, pero estoy más guapo y les jode. Rasca tu cosa y tú entra y vas a oler. Pues me la suda, me la turra, ponme otra. Me robé un primer plano, no iba a entrar en la toma. Y esos tiburones y les hice la cobra. Busco en la basura, abestireko gora bera asko, estrukturalki, eta nahiko komplexu da zentzu horretan, kasi dire 3 abesti berdinean. Eta bueno, gero pentsatu gendun, Juanjo gazta Beñategaz egitea, eta Josuri bere esan genotxon sartuteko piano batzuk, eta hori, hola nizun zen. Osa, bai euki gendun argi, behin komposatuta gontzan azikera batetik, baina lauretatik izatekotan zein izan behar zan, hau olako zeuzer egiteko bai, ez? Osa, aukeratu gendun hori apurbete como opción. Ba, nik uste gainera abesti horrek dekon gauzarik eta honena da, osea, komentatu zuena direla 3 abesti diferente modukoak, 3 persona diferente kantaten da benak, eta bakotxak azkenan bere tokea emoten dotzo abestiari, token esentzia hor dau, Beñaten tokea hor dau, eta Juanjona bere bai, eta azkenan elementu horrek batutea, koherentzia dekon pista baten, ba, hostia, niretzako hori da importantena eta besti horrek dekon gauzarik onenetarikoa eta indartzuena. Heldu ginen hona eta bueno, birra batzuk hartzen hasi ginen, apurbete, elkarra ezagutzen gara, baina holako zeuzer egiteko igual behar da testu inguru lasaiago bat, edo sin presiones, abrimos unas birras, eta Beñat jarri izan eskina baten, eta 10-15 minututan, zen, venga ba, ponmela, que lo tengo. Eta estribia bota zeuen, atzera bota osta bere bota zeuen estribia beste autotuneagaz edo erdiktik edo, eta 3 aboz graba zituen hor momentuan, eta gara dala el play. Abesti horregaz jarri izanen muga bakarra izen zen, ez melodia, ez letra ezin zala pentsa egun horretara arte. Osea, abesti hori instrumentala grabata daule lautik, baina abotsa eta bideoklipa egun berdinean dauz grabata eta melodia egun horretan da batara eta bere bai. Eta letrak. Eta letrak. Taldeak nolabaiteko sona lortu du disko bakoitzarekin. Hala ere, undergroundean kokatu daiteke tok taldearen jarduna. Ez dugu hainbeste pentsatzen horrelakorik, osea... Ez que ez dakizu handitu gure dozun berez, gero konturatuten zara, ba igual... Osea, purbet leku horretatik urteten dozunan, eta beste... Osea, zuk dinozun beste motatako leku horretara soazenean... Hostia, pues es que igual no está guapo, yo qué sé, A ver, tío. guztiz kompatibleak izan aldire, bai. Claro, bai. Gero bez dakit, osea, bai, dinoz, underground, esan leike, baina gero dekoguz bai kontzertuek izite jaietan joteko bai, que igual dinozua, pues, jai bat ez da undergrounda, ez? Eta batez be, pues, herri, segun zerri, edo segun zein iritako jaiek. Buah, hay algunos super underground. Eta, bai, batzuk bai, baina gero Zer da underground? Ez que underground, oza, ez dakit. Eta undergroundean indarran dira. Osa, ni pertsonalki ez dut uste talde underground bat garenik estilo musikagaitik. Osa, nik uste gure publikoa oso heterogenea dela.
Eta horrek asko posten nau. Ez da musika oso espezializatu bat edo nitxo oso konkretu bat. Gente nahiko heterogeneo ikusten dut. Gero, alkantzeari dagokionez, bai izan algarela purtsu bat undergroundagoa. Ni oso gustora nago, eske... Horrela... Ni gustatzen dazte, tio, aste batean joten dozu gaztetxe baten, eta horrengo astean joten dozu ez dakit nongo jaietan eta jendea gaudietan, y de puta madre.